Euskar Aldia bertan da. Azaroaren 20tik abendua 4 arte Euskal Herri osoa Euskaraldian murgiltuta dago. 15 egunez euskaraz bizitzeko ekimenaren bigarren edizioa. Ariketa soziolinguistiko honetan Euskaraldiaren txapak jantzen ditugunok elkarrekin euskaraz arituko gara. Hizkuntzaren erabilera areagotuz herritarron eguneroko hizkuntza ohiturak aldatzeko helburuarekin. Eta guk jakin nahi dugu nola biziari diren irruindarrek 15 egun hauek. Zer diote aho bizi txapa daramatenek? Eta belarri pres bezala aurkezten direnek? Eta bereziki aurten ariguneetan zer gertatzen ari da? Aurten belarripes aukeratu dut. Belarripes aukeratu dut, bai. Ba, erabaki dut hau bizi rolare aukeratzea, ba, horregatik sorpresa gehiago hartzeko eta hortarako prez. Hau bizi. Salamankakoa naiz, Portugal ondo almugan bertan nire herria hor dago. Oso interesgarria da, pues, eta gainera aurten ikuste hortan indar berezia jartzen ari dela Euskaraldia, pues, adibidez, elkarrizketa elebidunen kontzeptuan, ez? Nik aukera izan dezaket hainbat jenderekin euskeraz egiteko, naiz eta haien euskera maila oso altua ez izan, baina ulertzeko gai izan, ez? Bai, uste dut ez dela bateria arraroa, ez? Euskaldun gizan sentitzea, ba, nonbaiten sartuta, ostia, hemen, hizkuntzatan eginen dut, ez? Zerenda batean sartuta, erdaraz egiten badut, aber zarpegi hartzen diaten, euskaraz egiten badut, ea zarpegi hartzen diaten ere. Orduan, bueno, ba, nik adibidez, herenegun, hori ba, adibide gisa, bilabesan sartu, eta, joe, txapa eramategatik, ba, gidariak ez, zuzenean, kaixo egunon. Beti lehenengoa saiakera izan behar da euskaraz, eta gero ja, ba, aldatu behar badago, hau igual, eskusa bat izanen da, baina. Bai, ziur bai ez, nik uste dut, batzuetan, hori ez, juizioa edo hizkuntzain politizatua dagoen toki batean, inevitablemente ba, eramaten zaitu ere beste juizio batzuk egitera edo pentsatzera, beste juzgatuko zaituztela, beste zentzu askotan. Nik uste aurreiritziak apurtzeko ere balio duela, ez? Zeren igual kaletik joan eta ba, aurreiritzi asko ditugu eta begira hori nola doan jantzi eta zeke zer eta txaparekin ikuste duzuna batzutan gertatzen dira holako, joder, ostia, ba, ez nuen espero, ez, hola jantzita eta txaparekin, joder, ba. Ezke bestela dago, esaten dute, ezke lotxa, ez da lotxa, da gehiago, beldurra. Eta adibidez, mintzakidekoak orain ez, baina geratzen gara larun batero hemen eta euskaldun tabernetan joaten gara taberna, eta hori ikusten dugu besteak, hitz egiten dutela euskerak, eta txapa honekin berdin gertatzen da. Ikusterakoan begira beste bat ni bezala edo hori. Eta gero adibidez, ba, nire Donibanen bizi naiz, eta hori baduz, farmazian euskalduna, zapatagile euskalduna, ferreteria euskalduna. Garantzitsua da, bueno, ikusten delako astinaldi bat ematen zaiola gure eguneroko ohiturei. Bueno, egia da egoera berezia dela, ez? Eta pixka salbuespen egoera hontan gaudela, tabernak itxitak eta baina bueno, baina egia esan hemen alde zarretik eta ikusten dira txapa kopuru majoa. Normalean, pues hori, denda batean sartzerakoan agian ez zara saiatzen horren beste eta orain, bueno, pues egiten duzu ez dakit, saiatzen zara pixka bat gehiago, ez? Indarra ematea hizkuntzari, ez galtzeko, eta ba, betikoa, beti burrukan. Ba, alik eta gehien entzuteko kalean baita ere, askotan bizioak hartzen ditugu edo batez ere ikusgarritasuna, ez? Agian euskaraz dakien jendea asko dago, ez dakiguna, edo oiturakoaguna euskaraz ez egiteko, eta honek ba, bultzada bat ematen di horri ere.